Arratsaldeon pilota zaleok. Ongi etorriak beste final batetara. Gaur hemen Bizkaia Cupeko finala jokatuko dira. Sopelan gaude, Sopelako frontoian. Pilota leku txiki honetan, polita, txikia. Hemen daukagu Iker, gurekin. Eta espero arratsalde ona pasatzea zuekin batera. Eta partidu ikaragarriak ikustea hemen frontoian. Arratsaldeon Iker. Arratsaldeon pilota zaleok. Lehenengo partida honetan, Lagun Artea eta Kurenenen arteko partida izango dugu. Lagun Arteako bi pilotari handi, Mazazpi urteko bat, Endika Garzia, eta atzean jada oso ezaguna den Joseba Basabe. Ondo Iker, eta bikote urdinean aldiz, eta daukagu Jorge Borrajo Caracas iritik etorria oindala gutxi. Eta bere atzekaldean Jon Olazabal ibiliko da. Esan beharra dago partidu hau paleta larruz izango dela. Eta modalitate honetan palak 600 gramo inguru duela, pilotak 40-45 gramo inguru. Eta bueno, printzipioz final parekatu espero da. Pilotari guztiak maila honeko honean agertzen dira final honetan. Naiz eta hor ikusten dugun, irudian ikusten dugun Jorge Borrajo ordezkari lana egiten ari den. Beraz, pilotari titularra Gorka Nafarrate zen, baina bezio bat dela ezin da final honetan egon. Eta bueno, Jorge bere lana egingo du, eta espero dugu guztion artean, maila hona ematen. Final handia ikusiko dugulako gaude. Ikusiko dugu Jonek zelako maila ematen duen. Jonek sakearekin min handia egin dezake olako frontoian. Eta bueno, ia partida hona ikusten dugun ekain. Hasi da partidua. Pilota errebotera eta Josebak ezin altzatu, lehenengo tantoa espero zen bezala bakoitza bere neurriak hartzen eta gole ikusi duzu, Iker. Bueno, metik aurrera ikusiko dugu hemen Jonen lehenengo sakea eta nik uste dut partidan erabakigarria izan daitekeela Jon Olazabalen sakea. Horra hor, Jorgeren lehenengo tantua. Ez dakigu nahita izan den, baina tantua urdinentzako. Jorge daukan golpea nahiko berezia da, ikusten zuen bezala. Goitiko golpe polita dauka eta oso fuerte ematen dio pelotari. Horra dio ezakean. Ezkerrez ezin izan du pilotari altzatu Jorge. Egia da alderdi horretan utxune nabaria duela Jorge Gaian, baina bueno, saiatu ingo da bere lanak egiten. Eta ostantzen Joni utziko dio pilota, ezkerrez oso ondo moldatzen da. Hori ikusten dugu Javi Lagun Arteako ordezkaria. Zerbait berezia ikusten ari gara, aurrelariak aterako duela, Endika dabil sakearekin. Gaur egun, ez da hau ikusten, zerbait berezia da eta gaztea denez ikasi bezala. Bai, horra berezitasun hori, baina badakigu Inigo Gaiagaren lanagatik lan horietan trebea dela Endika ere. Pilotari gaztea, 17 urte baino zitu. Eta hori, esaten dugun bezala, Inigo Gaiagarekin ibili da bikote moduan azkenengo boladan, eta bueno, Inigo Gaiag behartu izan du pilotari honek lan guztiak egitera, eta horra bere frutuak.
irabaztea. Esan dugu moduan, Jon, agian maila honetako edo kategoria honetako pilotaririk indartsuena da, maila honenekoa, eta bere maila erakusten badu, berak izango du partiduaren bere eskuetan. Eta kanbora pilota hori, Jorgeren partetik, Lagadura horreko errapatu indio eta ezin eran. Partido horrekatu ikusiko dugula kanbode. Agian lehenengo tantoetako urduritasunak, baina bueno, Joseba badakigu partida aurrera doala, gero eta hobeto jolakatuko duela, eta bueno, Josebare irabaztea badakigu danok nahiko gatza dela. Diozu moduan, gano dakigu finaletan delako partiduak ematen dira, eta lehenengo tantuak neurtzekoak izaten dira, eta hortik aurrera ja, urduritasunak enduta, zu eta ni hemen ari garen bezala, aurrera egingo dute. Bigarren falta orduan. Falta bat Uren eta Rutzak, eta berriro ere Jonek zakea. Ondo Jon. Luze. Ikusten dugu pilota nahiko bizia dela, eta sakarekin arazoak izaten ari direla bidikote. Honetan labur, bai. Ezin neurri hartu frontoiari dabiltza pilotaneko. Ekainek etzan duen bezala oso pilota bizi daukagu. Ja orain endikatzera moldatzen den, lehen luze bi egin baditu. Gora joan zaio pilotari Joni. Esaten ari garen bezala, urduritasunak nabari dira, inork ez du bere maila oraindik eman, eta 4 eta 5 daukagu markagailuan urdinen aldetik. Endikari horrelako pilotak utzita, zail izango dute bere kolpea eustea, pilotari oso bizia da, pilotari gogor jotzen duena, gaztea bada ere, indarrazko dauka, eta hor arazoak izango dituzte pilota errez utzita bere. Pilota kantza erdian eta gora. Urduritasunakote. Joseba pilotari veteranoa da, ia duetan landua eta urduritasun honek ez dira normalak bere mailarako. Bueno, lesio gogorretatik dator, bere lekutik kanpo dago. Eko moduan aurrelaria da. Jonek azkarregi jokatu nahi izan du, eta pilota bera joan zaio, gogor baina bera.
hasi behar dira pilotariak on gehiago egiten, pilota frontixean jartzen eta tukunago jokatzen partidu honen norabidea bereaz jarri nahi badute, argi dago. Kolpea goitik oso indartsu ematen dio eta begira, tanto aberaien alde. Izan dugu moduan, Jorge Venezuelatik etorri da azken urte honetan, demorati oso hau hemen Bizkaian eman du, Sopelan, bizitzen ari da. Eta pilota betidanik maite izan du, oso pilotari beroa da, latinoa, eta hori kantxan ere nabaritzaio. Hori ikusten dugu, nola bere berotasuna bere atxelariari eman nahi dion, da partidu honi aurrea hartzea. Pilota aldatu dute ez da, Iker? Bai, pilota aldatu dute, ikusiko dugu atzelako pilota den. Aurreko pilota oso bizia izan da, honek ere itxura berdina dauka, ez dugu. Motzean jotakoa, bai. Jorgek zabalerago itxaron zuen, baina barruan geratu egin da Ormabi hori eta lehenengo botean altxatu zuen. Berriz ere arazoekin ikusten dugu Xakarekin indika. Bigarren zake hau. Pilota oso azkarra. Eta Xakara. Pilota hauek nahiko harina direla esango nuke. Bai, temperatura honekin pilotak oso azkar berotu egiten direla, azkartasuna hartzen dute erraz, eta kontrolatu ahal izatea, ez da erraz. Nahiko zain izatzen bai. Eta hori ikusten da, Xakeran dauden arazoa. Material hau kontrolatzea, orain izan dugun bezala, nahiko zaila izaten da. Eta, ikusiko dugu partida jarraikoa da, zela aldatzen dira. Beste pilota Xakara Jorge. Denbora eskatu dute urdinek kasu honetan orain. Hori ikusten dugu ordezkari lanetan, teknikari lanetan Ibon Garate profesionaloia, Kureneko pilotaria. Eta ez dakigu ze irizpide emango dizkiden partidu honi buelta emateko edo aurrea hartzeko partidu honi. Uste duzu egin behar dutela, Iker? Nire ustean lehenengo pilotak badan tantua ez egitea. Tantua landu egin behar dute, ez lehenengo pilotakan forte eman eta tanto egitea joan. Landu, pare bat pelotazo eta, gero ikusiko da zer gertatzen da, baina lehenengoan saiatzen ari da lehenengo pilotak egin tanto egiten eta, hor daude beraien akatzak. Eta momentu, atzetik. Eta, orain ikusten dugu Ibonen gomendioekin seguru aldaketaren bat egongo dela.
seguro gomendioak onak izan direla. Eta bai, ados gaude partidu honetan lana behar dela. Eta lana behin egin da, aukerak etorriko direla. Baina lehenik eta behin lana egin behar da. Badakigu lauetatik 3 behintzat oso pilotari beroak eta indartsuak direla. Joseba agian kenduta pilotari hotzena edo esperientza handien duena dela. Baina besteak pilotari beroak direla eta gehiegi nabaritzen ari da momentu. Sustakoen tantoa, pilota eraman eta bertan dute saria. Aurretik esan dugu Iker, pilotari eustea oso garrantzitsua da modalitate honetan, bai horik ez egitea eta momentuz hori egiten gorriak nagusi. Lehen esan dugun bezala, Joseba eskarmendu antitiko pilotaria da eta hemen nabari da. 1, 2 eta 3 eraman, eta azkenan tanto bere alde. Nahiko urduri hasi da partida, berak normalean egiten iztituen akatsak eginez. Espero dugu partiak aurrera joan ala, tonuan jartzea eta partida zartzea. Bai, esan dugu, teknika handiko pilotaria da, baina askotan bere buruak galdu egiten dio eta psikologikoki aurrera egitea kosta egiten zaio eta partiduak kostatu egiten zaizkio aurrera eramatea eta kasu honetan final bat da. Zagi zer gertatu den hor, bien arteko komunikazio falta, batek pasa, bestea sartu eta urdinak momentuz partidatik kanpo daudela esango dute. Bai, hor rendikak sakean aritzea igual lekuzkanpo harrapatu die, ez dakite nola kokatu edo, baina ezinean da biz. Badoa endika. Ondo gurutzatutako pilota Jorgek, zapatik metro erdira, indartzu eta ezin endikak. Hemen Botilloaren hitzak entzuten ditugu, Jon eta Jorgerentzat, eta ia Botilloaren gomendioa jarraitzen dituzten eta partida irauli alduten. Jonen, zakea edo ze izan da hori bekain. Zake luzegia, bai. Ia rebotera. Errebotera zuzenean. Goian jodu pilota horrek. Hola diote epaiek. Ez dugu pilotareo askorik guztiekain partiduan. Ez dakit materiala, urduritasunak, edo zer izan alde. Bai, momentuz, pilotakada gutxiko partida ikusten ari gara. Urduritasuna jokuari gailentzen ari da, eta momentuz, behintzat, partidu erdian, ez dugu pilotakada luzerik ikusi. Partidua luzea da, oraindik geratzen da, Josebari arraben bat egin dio pilotak. Eskinarekin jo eta pilota aurrera beharrean atzera bota du. Gesto arraro bere partetik, baina
Diogun bezala, pilotak nahiko bizi dabiz, eta agian arrarren bat egin dio. Saque inicial, luze. Justo, baina luze izan da. Ikusi dugunaren arabera, Jonen lehenengo sakea oso fuerte atatzen dut, baina bigarrena begira dezagun. Gora eta luze bilatzera. Eta luze bilatutakoan, pasa egin du Lagun Artearentzat tantoa. 14. gorrientzat bai, bi pasa egin eta gero, eta sakekin arazoak, falta mordoa ikusten ari gara dagoen jokorako, eta horra markaba jo. Esango nuke Endika asmatzen ari dela azken tantotan sakearekin. Nahiko ondo ateratzen ari da eta Joni arazoak. Bai, kostaba zaio ere, hasi da sake onak egiten Endika, eta mina egiten ari da, bai. Lehen esan duzun bezala, frontoia nahiko laburra da eta botea zazpitik gertu emanez, atxalearentzat oso zaila egiten da erantzutea. Endikak luze. Ia bere bigarren sakea. Errebotean. Eta Zabaletik ezin abetzatu pilota hori. Hor agian nabaritzen zaizkio bere azkenengo goladan izandako lesioak, bizkarreko arazoak izan ditu, berri bueltako arazoak, eta gesto horietan nabaritu egiten zaizkio Josebari. Pena, Joseba bere maila handienean ez ikustea. Eta, bueno, dano dakigu bezala, Josebari irabazteko lan handi egin behar da. Eta hori egin nahi baldin badute Jorgek eta Jonek, zerbait gehiago egin behar dute. Hor bai, urdinek egin beharreko. Jonen sake potentea eta aurrelariak pilota errez izan da. Kolpez ital horrekin, nina egitea. Ia Jone sakearekin asmatzen hasten den eta partidari buelta edo, partida interesgarra ikusteko aukera daukagu. Hori izango da gakoa, bai, Iker. Ea jo. Momentu zerrazegi joaten zaizkio luzera sake horiek, naiz eta altuera gutxi ematen dien. Pilota oso bizi dago, oso. Ia bigarren sake dau. Errebotera utzitako pilota hori ezin izan aberetu bautatu Jonek. Pilota oso harin etorri da errebotetik. Oso harin. Esan dugu materiala oso harina dela eta bueno, hor dago, bueno, ez dakit izan, hor dago zailtasun hori, hor usten badugu pilota hori eta gainera daukan azkartasunekin, eramatea nahiko zaila egiten da, eta bueno, Jonek bere errebotean konfiantza duenez, eta bueno, utxe egin du eta utxa.
indarrez, bera pilota. Izan dugu, frontoi oso azkarra da sopelako pilotaleku hau. Horri bere metro eta erdi falta horrek nabari zaizkio frontoiari eta pilota lurrean botatzen ustea, baina arazoak dakar. Jonek ezin ezi. Eta bueno, Ibon Garatek beste denbora bat eskatu die Kureneko bikoteari. Ia partiai buelta edo zerbait egiten dute. Bai, lasaitasuna eskatu behar die, lasaitasuna jokoan sartzea, pilotak frontisera ahalik eta gehien jarri alizatea eta hortik aurrera bere lana egitea. Argi dago kolpea dela beren armarik onena, baina horretarako lehenengo aukerak izan behar dira eta aukerak sortzeko lana behar da. Bueno, eta orain kuriozitate bezala, Endika Garzia datu batzuk ikutziko ditugu, gain. Endika, pala motxean zein larru zibiltzen den mutila da. Lehen esan dugun bezala 17 urte bakarrik ditu. Etorkizun handiko pilotaria dela esango genuke. Larrabetxuarra, ez da, Iker? Bai, larrabetxuarra da. Eta ez du nola nahiko entrenatzailea. Justoren eskuetan dagoela, uste du? Lan handia egiten ari den pilotaria, gogoz ari dena, oindala pare bat urte hasi da ja nagusiekin jokatzen 15 urterekin. Eta hori nabari zaio, lana. Lana eta ilusioa, eta horrela jarraituz, bueno. Etorkizun handiko pilotari argi dago. Oraindela gutxi Bizkaiko selekzioarekin Grami txapelketa hori irabazi egin du ikote nafarrari irabazita, ez dela arraza eta bere maila eman da, txapela Bizkaiara ekarri dute. Hori da, esan dugun bezala etorkizun handiko pilotari. Zelako pilota eraman duen Josebak. Hotel Azterrean, bai. Eta kasu honetan, pilota erraza hori gora bota du. Horreko pilota eraman eta ostean, ez genuen espero Josebak aulakoa baiatzerik. Bai, ezkerrez oso ondo moldatu egiten da, eta normalean pilota horrek ez dira zaiak berarentzako, baina kasu honetan gora joan zaio. Jorgeren akatza eramateko pilota zuen, baina lehen esan dugun bezala, urduritasunak. Ez dakit bere lehen finala den, Bizkaian dagoenetik ekain? Hemen Bizkaia aldean behintzat bai, ilusio handiarekin dator, nazioarteko txapelketa askotan egondakoa da, baina bere lehenengo txapela du jokoan eta hori nabari daiteke. Pilota errebotera Jorgek eta Joseba eta Endikaren artean ez dira ados jarri eta tanto Kureneko bikotarentzat. Bai, goiko kolpe horrekin jotako pilota izan da eta rebotetik efektu arrarorekin irten da eta bion artean geratu egin da pilotari. Badoa Jon, sakera. Aukerako pilota, kanpora Jonek. Lehen esan dugun bezala, tanto landu egin behar dutela esan dugu eta fuerte ematearekin ez da nahikoa. Eta gainera Joseba izan da atzeko kuadretan.
Jorgek eta Jonek buelta ematea, eta partido pixkat interesgarria ikustea. Ia bere benetako maila ematen duten, eta partida polita ikusten dugu. Hor indarrez, pilota goitik eta Jon gainetik pasata Josebak ezin era. Pilota harin dator eta hori kontrolatzea eta gainera hankak lurrean jarri barik nahiko komplikatu da. Zapatin metro batera atara eta botea 8an. Zelako indarra doka mutil honek. Eta erasoan beste faio bat Jonen partetik, ez da bil eraso, ez du bere leku aurkitzen, pilotak gainera etortzen zaio denbora guztian da. Jonek urdinitasunak alde bat eutxi behar ditu, partidoa irauli nahi badu. Lehen izan dugun moduan, kalitate handiko mutila da, nivel oso handia dukana, Espainiako txapelketan oso ondo ibili dena, eta bueno, gaur urduri ikusten dugu. Bueno, tanto luzetxo haua kasu honetan, espero hemendik aurrera horrelakoak izatea guztiak. Tanto honetan ikusten dugun bezala, abiadura gitxien ematen dien pelota Joseba da, baina pelota beti zentzuz, nahi duen lekura botata, esperientzia handiko pilotaria. Labur. Kasu honetan gehiago jaitsi nahi izana eta labur geratu zaio Joni. Eta 7 tantuko aldea gorrien alde. Bai, eta tantu erabakigarrietan sartzen hasi gara. Hemendik aurrera alde honi mantendu ahal izatea, txapela erdia boltsikoan izatea esan nahi dut, hor gorriak nagusi. Aukerako pilota. Herrian erregarretu Dikak. Eta Jonek aukerako pilota kanpora. Bai, aurretik berarekin berbetan egon naiz, eta esan dit, datorrela trinketean jolastetik, eta kanpora jango zaizkiola pilota batzuk, baina ez nuen espero garai honetan oraindik ere neurri hartu gabe izatea. Buruarekin ez dio, ez dakigu, buelta emateko kapaz izango den, 23 dituzte ja lagun arteakoak. Eta pilota hau 24garrena goiko koltsoira. Sake oso ono indiko. Ezker paretan sartu, eta Jonek ezin. Lehen zatogon bezala, indika ondo ateratzen dabil orain. Bai, dinamika harrapatu dio, pilota guztiak utzi gora era leku berdinan jartzen ditu, eta arrakazta take honekin.
lehen esan eta dinamiko hori aldatu egin du. Pilota goitik jodu eta erraz utzi dio Jorgeri eta gero berak ezkerrez ezin altxatu. Orain material aldaketa datorla uste dugu. Ez dakigu Jonek zer atarako duen. Lau pilotak berriak dira. Argi dago aldaketa bat behar dutela, ez dakigu materiala den, gehiago arrizkatzea, jokoan sartzea, baina zehozera aldatu behar dute, markagailu hau irauli nahi badute. Urduritasunak alde batera ustea izango zen lehenengo gauza, eta gero, bueno, ia zer gertatzen den. Hora ikusi dugu Josebak, indar askorik eman gabe, baina pilota lekura. 6 tardian, ezkerrean sartu eta tanto. Horretan maizu da, Joseba badakigu bere ibilbidea nolakoa den, da lesioak lesio, baina gaur ere bere mailatik gertu. Sakea kantxa erdira eta Jorge bera. Beste denbora bat eskatu dute Urdinek. Kasu honetan botillero aldaketa daukagu, Patxi Fiskar uridu da, Zureneko nagusia. Eta ia berak asmatzen duen gakoan. Ia bere pilotariak lasaitzen dituen eta lasaitasun horretatik bere jokua ematen dute. Sestaukoek bere lan egin behar dute, partidoan jarraitu, egiten ari denarekin jarraitu, eta beste ze arrarorik ez egin. Iker, partido honetan kasua arraro bat daukagu, ezta? Joseba sopeloztarra izatez lagun artearekin jokatzen, eta Jon Olazabal aldiz, Sestaukoa izan da Kurenen jokatzen, ezta? Bai, kasu berezia da. Bueno, beraien arrazoiengatik izango dira. Bueno, ez dakit, zerbait berezia sentituko dute gaur. Batak sopelarekin Sestao irabazten baldin baduen, ez dakit, zer sentituko duen, eta kontrara berdina gertatuko da. Bai, tentsioa egongo dela argi dago, edo badago dela. Eta hortik, Jonen akatxo horrek, baina Errebote oso luzea eta Josebak ezin eraman. Hirugarren pilota hau ere nahiko arina dela esango dut, ezta? Edo ez, bigarrena da. Hau bigarrena da. Orain hirugarren atarako duenak. bai, zerbait aldatu nahian Urdinek pilota aldatu dute pare bat alditan. Momentuz fruiturik ez dute batu, baina jarraituko dute horretan. Eta hor bai, Jonek kantu honetan erakutsi dugu zer kapaz egiteko zer den kapaz eta kantua bera nintzat, joan da. Zango nuke Jonen partidako pilota zoruk onena izan dela. 6 tardian, ezker paretan sartu. Bi pilota jarraian leku berdinan jarri ditu eta konstantziak saria izan du kasu honetan. Ia partidan sartzen diren eta ikuslentzat partida egiten duten. Hotel azterrean Joseba.
Partiako tanto ilusiena dela esango nuke. Politena ere. Eta gora Josebari joan zaio. Bueno, partidua berotzen ari da azkenengo tantu hauetan. Eta ematen du oraindik ere aurretik finala daukagula, Iker. Bai, eta ikusleak ere animatzen ari dela ikusten dugu gradetan. Kriston giroa dago gaur Sopelako armaietan, leku guztietatik etorritako pilotariak, ez bakarrik pilotariak, ikusle piloa, Gatikatik etorriak, Garbintzatik etorriak, Sestao, leku guztietatik. Bai, gogora ezagun 3 final izango ditugula gaur jokoan. Paleta Larruzko A mailako hau lehena. Paleta Gomaz nesken kasuan A maila honetan ere bigarrena, eta festivalari bukaera emateko A mailako palamotzeko finala. Bigarren partidu honetan izango ditugu Olgetan taldeko 2 bikote, eta palamotzeko finalean berriro ere Sestaoko eta Sopelako bikoten arteko lehia. Jorge ez da iritsi pilota hortara, eta beste tantu bat Lagun Arteakoentzat markagailura. Eta 35. tantua gero eta hurbiago daukate Sestaoko bikoteak. Alde handia dela esango nuke Kain, partidako momentu honetan. Bueno, alde txarrago ikusi ditu irauli, baina bai, kontuan izateko aldea dela argi dago. Ederra, Jorge Keramandakoa. Ederra. Bueno, eta badirudi, berandu bada ere, Jon partiduan sartzen ari dela. Iota aldaketa eta Patxiren hitz horrek zehozer egin dute bere buruan, da badabil. Ikusten dugu orain kapaz dela 3 pilotaka jarraian frontizen sartzeko, eta Jon bere mailatik gero eta gertuago dagoela ikusten da. Aukerako pilota Jorgeek. Eta tanto. Ondo jarria. Luize gurutzatuta eta indarrez. Orain dela pare bat tanto esan dute alde handia dela, baina bueno, ikusten dugu bikote, Sopelako bikotea markagailuan urrentzen ari dela. Bai, eta hor ikusi dugu Jorge bere latindar berotasun hori Joni kontagiatu nahian, da partida dagoela esan dugu. Eta hor urdinen 22. 5 tantura jarri dira. Eta nire partetik behintzat hori alde psikologikoki alde eramangarria dela esango nuke. Jon badator gorantza gainera eta ikusten da botatzen dituen oiua bere amorruarekin botatako direla. Aurpegia aldatu zaio, motibatua dago orain. Urduritasunak kendu du eta hemendik gora baino ezin du egin.
pilota eramatera joan da, baina ezin. Bai, azken pilota hau, gurenek aterateko azken pilota hau pixkat, motelagoa dela ikusten dugu. Horrek aukera gehiago ematen dizkio Joni, eta hor, markagailuan izandako hurbiltasun hori. Ia, Sopelako bikoteak azken tantuetako maila ematen jarraitzen duten eta markagailuan hurbiltzen diren. Endika sakera. Aukerako pilota Endikak bera. Ez dakit, lehenengo pilotak horretan ja tanto egitera joan den. Bai, aukerako pilota. Bai, indar galanta eman dio, baina pilota bera joan zaio. Jorgeren mugimendua ikusi duela uste dut, barruan jokatu nahi izan du, agian ideia aldaketa izan du bere buruan, da bera joan zaio. Eta pilota aldaketa, berriro ere, Sopelako bikotaren pilota jokoan. Epaileak luze eman du, Jon ez dago konforme. Baina bigarren sakea egin beharko du, Iker. Kasu honetan epaileari so egin behar zaio, lehenengo sake hori ahaztu eta bigarrenean ahal bezain beste egin. Eta horra esandakoa. Bigarren sake horretan oraindik aurrekoan gertatutakoa buruan izan da gian. Eta labur. Sei tantuko aldea. Ez dakigu erabakiogarria izango da. Baina partida aurrera da. Zelako pilota eraman duen Endikak. Josebaren errebotea leku karrera eta Jonek pulpa lasterrean etzin eraman. Eta hogeita hamargarrena gorrien markagailuan. Tantu psikologikoa izaten dela esaten da, hogeita hamarrera helduta partiduko gehiena inda dagoela ematen baldin badu ere, oraindik partidua daukagu. Gauza arraroak ikusitakoak gara, ekain, frontoietan. Hau baino arraroak ere, eta sufritu ere, Bai. izan ditugu. Hala da, sufritu behin baino gehiagotan. Baina, bueno, zein godugu ba, urrengorako ikasi. Pilota borobila dela diote. Kanpo oso polita ikusten ari gara. Bai, badoaz tantuak beste dimentsio bat hartzen. Orain jokoa badago hasieran ez moduan, baina jarraitzen dute gorriek aurretik nabari, eta hori buelta emateko beste denboraldi bat eskatute gurenekoak. Uste dut euren partetik azkena dela. Patxik eskatutako izan da.
ikusi behar duguna da. Gogoratu ezagun, 30. tantutik aurrera bakarrik denbora bakarra eskatu dela, beraz, gurerentzako behintzat, azkenengo denbora izango da hau. Orain teknikari bakoitzak bere mutilei azken hitzak edo azkenengo animok ematen, ia zer egin behar duten bastakit, 30. tantura heltzeko. Bai, ikusten du Javi zain, eta suposatzen dut bere partetik honi euste askatzen diela bere pelotariei, zoratu ez izatea, eta aldiz Patxik kurenekoei aurre aulial izateko zer berri esan beharko die. Partida txampa erabakigarrian sartzen ari da. Bikaren utza, punpalazterrean pilota bilatu du, eta gora. Ekain, eta zer diozu Josebaren kokapenari buruz frontoian, 7an jolasten duela ikusten da. Argi dago, berak baditu gauzak garbi ditu, garbi eta argi, eta frontoi honetan pilotari ezin zaio punpa egiten utzi, eta horra bere abilezia aurreko kuadro horietan sartzeko, bera aurrelaria da izatez, eta esan dezakegu lagun arteak bi aurrelari dituela jokoan, eta horrek abantaia ematen ari dio. Laugarren pilota aterako dute, azkena. Pilota berria, ia. Eta Jon arazo zakarekin, jarraitzen duela ikusten du, eta buelta eman barko dio. Errebotean etxi, beranentzako errebotea aprobosa izan dela esango nuke. Eta bueno, ez dakit. Pizkat nekatuta dagoen ja, frontoian egiten duen berotasuna, ez dakit. Haze pilota, zelako hankak dituen endikak. Zelako pupa lasterra Josebak. Oso ondo zesta otarra defentsan. Eta hor, defentsa hon baten arrakazta. Urdinak erazoan tanto osoan, da tantua gorri. Eta 35 gero eta hurbilago ditugu Sestaoko pilotaria. 3 tanto faltan baino ez, eta hazelako hankak endikarenak Iker. Haze gaztetasun. Beste batzuei falta zaiguna, Ekain.
Eta Jonek beste pilota argi bat galdu duten. Bere mailatik urrun gaurko partida. Bai, estadistikarik ez daukagu Iker, baina Jonek izandako erasoan galdua estadistika horri egin alba gainioke, agian bildurtu egingo ginateke. Jon ez da partida osoan gustura egon frontoian. Kintzelkadak ikusi ditu, baina... Eta gain handikak falta. Bueno, aukera berri bat urdinentzat. Jon moduko sakatzaile bati aukera hau ematea ez da broma eta aprobetxatzen saiatuko dira. Joseba pilota lekura. Lako pilota eraman duen Josebak. Tantu polita ikusten ari gara. Ondo Jon. Eta Josebaren espezialitatea ikusi du azken tanto honetan. Pilota goxo jo, nahi gabe noski, eta txapa gainean erorita. Zelako pilotak eraman dituen tanto honetan Josebak ekain. Orain dela urte batzuk izena jarri zioten bere kolpe horri. Pasabina dela, ezta? Bai, danok sufritu dugun pilota kada izan da. Meritua berea, meritua. Hainbat lezio izan ondoren, gaur ere final bat, ekain. Beste txapela bat ematen du eramango dela etxera. Zenbat garrena izango da? Uste dut, berak ere erantzunik gabe utziko luken galdera dela hori Iker. Azken tantua. Jendearen txaloak. Partida daukagu, beste tantu bat, Sopelakoek. Eta bueno, lehen esan dugun bezala, asko txarragoak ikusi ditugu. Margena txikia da, baina ezin ezkorik ez dago. Akatz egitea debekatuta dago orain, baina hala ere aukerak aukera dira. Ia Jonen sakea. Itzela Josebaren pilota kada berriro ere. Eta horra hor, lagun artearen txako badua. Lehenengo txapela hau, Paleta Larruz, Endika García eta Joseba Basabe Garaie, Jorge Borrajo eta Jon Olazabalen aurrean.
35 eta 27ko markagailuarekin, pilota txapela barkatu zestau aldera doa, eskerreko margen horretara. Nagusi izan dira gorriak partidu guztian, Ekain. Bai, agian partidua orain hasteko aukera izango balute, partidu galante ikusiko genuke, baina hasieran partidu traketxa ikusi du, eta ondo bokatu badute ere aurretik denbora guztian gorriak. Eta bagoaz elkarrizketa egiten txapeldun hauei, oraintxe gaude zuekin. Beno, baitu hemen txapeldunak, lehenik eta behin zorionak bioi, partidu galanta zuen partetik, eta galderatxo batzuk botako dizkizuegu. Lehenik eta behin, ikusi dugu partidu honetan defentsak erasoari gailendu zaiola, ezta? Josebak, zer uste duzu? Mukarrik neukan eurek bombardeatuko gintuztela eta geure arma bakarra da defendatzea eta pizkat eurei pelota botea egin araztea eta arazoetan sartzea. Hori izan da gakoa. Bueno, eta lortu egin duzu, argi dago. Eta agian partiduko beste gakoetako bat, endikak, sakea. Zuk euki duzu, argi zeneukaten aterako zenuela hasieratik, azken momentuko erabakia izan da, entrenatu egin duzue. Hori Josebak izan dozten, zebera ez da guztora atalaten edo, eta nigo nazenez 2 urte edo 3 atalaten, esan dozten atalateko, hobetonik. Bueno, bai, komentatu dugu, Inigo Gaiagarekin beti zu sakean ibili zarela, eta kasu honetan Josebak ere zuri utzi duzu erresponsabilidade hori, eta ondo egin duzu, zorionak endika. Eta bukatzeko, gaztea zara, 17 urte, ikusi zaitu azkenengo boladan Grabni txapelketa irabazten, oin beste txapela bat, non dago zure muga? Bueno, muga ez da mugarik, segidu, inbada lanean da gora heldu. Hori da, lana eta ilusioa endika, eta hori soberan daukazu, zorionak bioi, eta espero ospatzea beste momenturen batean zuekin. Orain azpitxapeldunetako batekin egongo gara, kasu honetan Jorge Borrajo laguna eta kidea bat atorkigu gona, kasu honetan erderaz egingo dugu, venezolarra bera, segurazki urte batzuetan euskeraz egingo digula, ilusio handiarekin dagoelako hemen sopelan bizitzen, baina, bueno, comentaba Jorge que seguro que en unos años nos haces esta entrevista en euskera, que estás con mucha ilusión aquí en Sobelana, claro, que lo primero que te has metido es al frontón y que seguro que en unos años el euskera también lo dominas. Sí, no, yo lo primero que hice al venir aquí, al cambiar de vida, es venir para Euskadi. Yo amo mucho lo que es la tradición, amo mucho, me apoyaron desde mis orígenes, desde que no sabía agarrar la pala, tal vez ahorita no sé mucho tampoco, pero lo poco que aprendí o lo mucho fue gracias a esta tierra y también a mi país en su momento entrenando y también como entrenador en Perú. Y no, con mucho orgullo estoy aquí, ojalá pueda aprender el euskera, que es difícil, pero con mucho gusto lo haré, me encanta y además estoy agradecidísimo por haberme recibido como me han recibido. Bueno, y comentábamos que en esta final llegabas sin disputar ningún partido en este campeonato, ya que eres suplente de otro pelotari, de Gorka Nafarrate en este caso. Tenías mucha ilusión por esta final, de vestirte esa chapela, aún así dedicándosela a él y supongo que devolviéndosela a sus manos, pero tenías mucha ilusión. ¿Qué supone para ti ganar una chapela aquí en Euskal Herria? Pues es el primer sueño de mi vida, o sea, la chapela es el plazo más grande que uno puede tener en el mundo de la pelota. La realidad es que yo jugué este partido con mucha ilusión, no por la chapela por mí, sino por dársela mismo a Nafita. Nafa es un pelotari que está en crecimiento, que va
uy, va a ser grandes sorpresas aquí, va a ser cosas maravillosas. Y esto, aunque ganáramos o perdiéramos, se le iba a dar, es de él. Yo iba a ser solamente un puente, pero bueno, no se pudo tampoco. Y este segundo lugar también va dedicado a él, a todo el club, a Pachi, al Presi, a todo lo que es Opela, todo lo que corresponde a esta familia. Todos los pelotaris que me han hecho subir poco a poco, de 6 meses para acá soy otro pelotari gracias a ellos y bueno, nada, un poco triste con el tema de hoy, pero es normal, así se aprende, a seguir. Así son las finales son para ganarlas, suelen decir, en este caso no se ha podido dar. Esperemos verte en muchas más, con tu ilusión y con tus ganas seguro que lo consigues y nos vemos en la siguiente. Gracias. Muchas gracias. Eta guztioi, ikusten zaituztegu oraintxe bigarren partidu honetan.
Eta bagaude bueltan ikusle agurgarriak. Badoa arratsaldeko bigarren partidu hastera. Kasu honetan baditu neskak jokoan. Pilota gomaz jokatuko dute. Eta kasu honetan Orozkoarrak laurak. Hor daukagu bikote urdina, Naroa Saez eta Ane Aldama. Eta bikote gorria favoritoak, Olatz Zulaika eta Uxue Etxebarria. Beno Iker, ze espero dugu partido honetatik? Modalitate honetan zu arituago zara. Neskak entrenatzen dituzu zure klubean. Bueno, aldez aurretik, esan beharrago partidu polita ikusiko dugula. Bi aurrelariak oso teknikoak dira. Ez daukate inolako beldurik tantoa bukatzeko. Eta nik uste dut gaur hemen ikusleek disfrutatu egingo dutela. Olatz Zulaikak esker oso polita dauka. Bardintzaio kantxako zein lekutan egon, bai bi paretak, moztu, atzera, berdintzaio. Oso aurrelari trebea da. Eta Naroa ere ez da makala. Tantoak edozein koloretakoak egiten ditu. Hortaz, aurrean lehia polita egongo da. Eta ikusiko dugu atzelariek zelan erantzuten duten. Bueno, eta txapan kolore gorria irten da, beraz Naroak egingo du, Olatzek egingo du lehenengo sakea, eta partido hastera doa. Ia partida polita ikusten dugun, eta urduritasunak kanpo uzten dituzten eta partidu polita ikusten dugun. Bai, pilotari gazteak dira laurak, 18 urte baino ez guztiak. Eta urduritasun hori, igual, euren alde edo euren kontra jokatu aldu. Baina lehenengo tanto honetan ikusten du nahiko solte ari direla. Lehenengo tanto hau luze doa. Partio honetan tantuak aurrekoa baino luzeagoa dira, pilota ezberdina delako. Hemen pilota gomazkoa da, 55 gramo ingurukoa. Eta bueno, tantuak luze joaten dira. Baina esan dugun bezala, bi aurrelariak oso trebea direa aurreko kuadroetan, eta lehenengo tanto honetan, ikusi ditugu lehenengo biparetak. Eta bigarren honetan kanpora joan zaio Olatzi, baina ikusten dugu trebea dela, saiatu egiten dela, eta tantoak luze zaizkiola gustatzen Iker. Hori da, nire ustean partidu divertigarria ikusiko dugu. Aurrelari biak oso trebea direlako eta atzean oso segurua biak. Hortaz, partidu polita ikusiko dugu. Bai, modalitate hau esan dugun bezala ezberdina da. Fisikoa dela esan genezake. Pilotak asko ikusiko ditugu. Eta hor bakoitzaren trebeziak. Zelako pilota eraman duen gure Ane Aldamak. Bai, fisikoki ondo prestaturiko neskak ikusten ditugu. Hori ikusten duguan, altua eta beso luzeko pilotaria dela, eta hor nola astintzen duen pilota atzera. Eta aipagarria da Orozkon neskekin egiten ari diren lana. Gaur ere, finaleko bi bikoteak Orozkoak dira. Eta bueno, bai, beste bikote bat ere semifinaletan izan dutela
ulertu daukat, ez da Iker? Eta bai maila, A maila honetan eta beheragoko mailetan pilotariak aurkeztu dituzte, Bai, guztietan ere maila ona ematen, eta hor, herritxiki horretan egiten ari diren lan galanta hori. eta hemen daude fruituak. Ane Ei. Aldamaren bi pareta 6. kuadrotik kanpora. Gehi arrotutakoa eta kanpora joan zaio bai. Momentuz, aurreko partiduan bezala, lehenengo tanto hobetan bata bestearen nondik norakoak tanteatzen ari dira lau pelotariak, eta gutxinak euren maila erakusten joango dira. Aurrekoan bezala ere ikusten dugu bikote gorriak bere aurrelaria jartzen duela sakean, eta bikote urdinak atzelaria, Anek ateratzen duela. Oso ondo gurutzatutako pilota Olatzek, eta tanto ikusten ari gara Olatzek zelako eskerra daukan. Bai, erraztasuna tanto aurrean egiteko, baita pilota atzera jotzeko ere, kasu honetan buruz gain bazaitu pilotari bere aurkari biak, eta doaiak baditu bai. Eta ezaztu oso gaztea dela oraindik. 18 urte besterik ez. Ipar eta luzea oraingoan, ez dakigu nahita botateko izan dan, baina beste tanto bat gorrientzat. Bai, aurrelaria eskertia izan da, kontu handia eduki beharko dute urdinek hor, erraztasun handiarekin joaten zaiolako pilota hormabira aurrelari gorriari. Zelako pilotaka da Ane Aldamarena, eta Usu Etxebarriak ezin. Esan du, Anek kriston palanka daukala, erraztasun handiarekin botatzen duela pilotatzera, frontisa oso ondo aprobetxatzen duela ikusten dugu ere, pilota goian buiatu egiten du, eta horrek erraztasunak emango izkie gero kantua bukatzerako orduan. Zak erantzunan Bipar eta Olatzek, Bigarren hau kalera joan zaio, baina trebetasuna ikusten zaio bai. lasaitasun pizka batekin jolastu beharko luke kain. Bai, lehenengo tantoa dira, oraindik ondo berotu dabea, neurriak ondo hartu gabe, baina magia hori nabari zaio, bai. Oso, zaila eraman du pilota Anek, Eta ezkerrez gehiegi arrotuta kasu honetan. Tonto eduki beharko du hor hainbeste arrotzerakoan. goratu behar du Ane Aldama, oraingo Bizkaiko txapelduna dela, azken txapelduna. Beste bikote batekin, baina Bai, lehenengo mailako txapelduna daukagu hemen jokoan. Eta Grammy txapelketako azpi txapeldun izandako hainbat pilotari ere. Baten batek arantza hori kenduko gaurkoan. goratu behar dugu, Olas Zulaikak Ane Aldamaren kontra Bizkaiko txapelketako finala galdu zuela. Hortaz gaur ere, ez dakit, errebantza gogoa egongo da edo. Seguro, Iker, seguro. Zelako Horra, pilota hutsa. utzi egin duen Olatzek. Aurreko kuadroetan polito jolasten ari dira bi aurrelariak, ikuskizuna zaleentzat, eta ia horrelako partia ikusten dugun. Bai, ziur nago gauza bat baino gehiago pasa zaiola burutik, eta azkenean horietariko bat ere ezin izan duela
Egin. Pilotekin dudatan Davidela bikote urdina ematen du. Pilota aldatu dute aurrekoan, orain berriro ere aurrekoa bero dagoena atera dute. Eta dudak. Pilota baztertua. Paso. Olatzek pilotak da. Eta ezin anek altzatu. Olatzek errastasun handia erakusten du kolpe ia guztietan. Esker oso polita dute. Bai, zaila da gainera zer egingo duen antzematea eta zailtasunak izaten ari dira urdinek Olatzen joko horrekin, da adi bi beharko dira. Eskumarekin utza Olatzek, ez ditu horrelako utxak egiten eskumarekin, normalean. Baina, bueno, aurreko partidan bezala, esango nuke hasierako tantu hauetan urduritasunak ere somatzen ari dilera. Hori ikusten dugu, nola bikote urdina berriro ere testainora hurbildu den, pilota aldatu nahian. Eta ez direla moldatzen ematen du. Esan beharra dago modalitate honetan pilota aldatzeak arriskua daukala. Pilotak oso hotze egoten dira, naiz eta partidu hasieran pixka bat berotu egiten diren. Baina jokoan dagoen pilota bizi jartzen da, baina testuan daudenak motel doaz eta arriskutsua izaten da. Eta Olatzek beste bi pareta bat utzi egin du. Ez dakit tantoa harin egiteko gogoa dituen edo zer, baina zake erantzuna bi pareta bota eta lasaitasuna purtso batekin zehaztu beharko dute. Bai, gehiei arriskatzen ari da. Hormabikoak luze jarri nahi ditu, baina joan zaizkio pare bat ja kanpora, bai. Horra hor, kasu honetan Naroaren hormabikoa eta Olatzek bazo ezin. Ondo botatakoa, denborak ondo markatuta eta lekua ondo bilatuta iker. Den esan dugun bezala, teknika handiko bi aurrelari, bi atzelari oso seguruki. Partidu polita seguru. Eta hor berdintasuna marka, joan 5 eta 7 baino. Zelako bi pareta bota duen Naroak. Eta horra hor, esaten genuen Olatzek teknika handia duela, hormabiak botatzeko, baina momentuz efektibotasuna edo Naroaren alde. Eta lehenengo denbora, ezta gorriek eskatu dutena. Bai, esan beharra frontoi honetan kriston bero egiten duela, eguzkiak jo duela egun guztian zehar. Eta bero eukitzea normalena izaten da frontoi honetan udaldean. Eta hortik, denborak agortzen ari izatea
modalitate guztietan. Hemen ikusten dugun berezitasuna da, bi bikotek ez daukatela boti hori. Uste dugu botilleroa berdina izango dela beti, eta bueno, klub berdinekoa direnez, hor konpon Mari Anton, esaten duen, ezta? Bai, ezagutzen dira, eurak badakite zer egin behar duten, eta esan duzuen moduan, segurazki euren entrenatzailea edo botilleroa berdina izango da, eta kasu honetan, ez da busti nahi izan. Normala da, ere? Honenak irabaz dezal. Bueno, partidan lehenengo tantoak ikusita, zer ikusten duzu ekain? Esan dugu moduan, berdintasuna, Iker, berdintasuna, atxelari oso potenteak, aurrelari artistak, berdintasuna ikusten dugu, eta horrela izatea espero amaiera arte. Eta urdinen beste tanto bat. Bai, favorituak ziren gorriak partidu honetan. Ligazka osoan partidurik galdu gabe aurkeztu dira final honetan, baina urdinak momentuz aurretik. Han erakusten bi eskuekin konfiantza handia daukala. Bai eskuin eta bai eskerraekin. Eta Olatzek jarraitzen du frontoiari neurria hartu gabe. Eta hortxe izango da partiduetako kako bat. Olatzek ez badu bere maila ematen, segurazki urdinak erraztasun handiagoak izango dituzte. Erakusten ari den defentsa ez da makala. Eta tanto. Bai, txik-txak egin du pilotak esker horma horretan, eta pilota horiek oso zailak dira altxatzeko. Eta orain bikote gorriak pilota aldaktu egin nahi duelako gaude. Olatz ez dago gustora. Bai. Ez da usu ere. Eta ia, azkenean berdina. Berdinarekin jarraituko dutela erabaki dute. Pero du euren maila ematen hastea eta euren leku hartzea. Baina momentuz ez materialarekin, ez pilotarekoarekin, gustora ez daudela ematen dugu. Eta Olatzek beste huts bat. Urdinen 11 tentutatik, Olatzek bi paretak galdutakoak zenbat izan dira ekain. 4 edo 5 pilota bera kanpora eta bera bota ditu, bai. Erasoan gainera. Lasaitasun pizka batekin jolastu beharko dute Olatzek. Gero, Naro artista. Naroak aldiz guztiak barruan gaur. Sortea bere alde du edo. Baina momentuz guztiak barruan eta ondo bukatuak tantoak. Naroak oso partida hasiera ona egin du. Bai defentsan eta baita erasoan ere. Bai, oso kontzentratu bai ikusten dugu, partiduan sartuta. Eta gorriak pizkat kanpoan ikusten ditugu, Iker. Dakigu zer gertatuko den, baina partidak hola jarraitzen baldin badu, bikote gorriak oso zail izango ditu gauzak. Naroak primeran ezagutzen du Olatz eta hormabira botatzen duen bakoitzean bertan da. Eta orain aukerako pilota Naroak.
Aukerako pilota. Berriro eraman. Tanto luze hau. Eta hanek ezin, nekez helduta pilota horretara ezin izan du altxatu. Haze tantoa. Eta ikusleak armaietan zutik ekain. Zelako tantoa jokatu duten. Kriston tantoa ikusi dugu bai. Gorrien alde erori inda kasu honetan. Eta nekea nabaria da garai honetarako ja pilotari hauetan. Gazteak dira. Eta indarrez jokatzen dute, gogoz, grinaz, eta hori nekea sortzen du ere. Eta goratu, lehen esan duzu bezala, bero handia egiten duela frontoian. Beraien arteko elkarrizketan, bi bikoteak, bata besteari zer egin behar duen esaten. Oso ondo ezagutzen dira lau pilotariak, elkarrekin entrenatzen dutelako. Eta beno, ia zer egiten dute. 7 eta 12 markagailua markatu. Eta ez duzu uste Iker hemen botillero edo entrenatzaile baten lana garrantzitsua izango litzatekela? Bai, egia esan botilleroen papera ez bakarrik paldan, pilota munduan oso garrantzitsua da, kanpotik ez dakitzen esan, errazago ikusten da dena, urduritasun horrek baretzeko norbait behar da beti, eta bai, paper oso garrantzitsua dauka botillero. Eta kasu honetan, bi bikotek ez daukate botillorik. Bueno, euren erabakia izan da, kluba berdina da, eta nik argi daukat ere, Iker. Botilleroen lana aipatzekoa da, gehien bat adin hauetan dauden dudak kendu egin arazteko, baina, bueno, erabakia horrelako izan da, eta aurrera egingo dute horrela bukaerara arte. Aukerako pilota dauka Naroak. Olatze ere oso ondo moldatzen da defentsan, Kain. Ondo iritsi da pilotara baina hutsa. Bai, ez dakit mugitu egin zaion pala eskuan edo gozo jarri nahi izan duen pilota txokoan, baina puntarekin jo eta behera joan zaio zuzenean. Eta lau tantutara hurbildu dira gorriak. Bai, badatoz, gorriak badatoz. Esan du, modalitate honetan lanak garrantzi handia daukala, konstantziak, eta horretan jarraituko dute gorriak. Eta Naroak beste tantu bat bukatu du. Oraingoan txokoan gozo utxitako pilota eta Urzue Etxebarria ezin heldu. Esan beharra dago Urzuek denbora gutxi daramala lehen mailan jokatzen eta poliki oso maila honean jartzen ari den neska dela. Orain zabalean Naroak ederki botatako pilota eta tanto balanta. Kolore guztietako tantoa ikusten ari gara
aurrelari honen eskuetan, eta momentuz aurretik. Egia esan oso kontzentratuta ikusten dugu Naroa, bai esker, bai eskuin, defentsan ondo, erasoan oso ondo, eta bueno, holan jarraituz gero, gorriek gatz izango dute partidari buelta ematea. Honetan, olatzen tanto azkarra, txokoan utzitako moztutako pilota horrekin, baina bai, urdinen partetik ikusten dugu gauzak argi dituztela, eta ez hainbeste gorrietan. Ara hor, txokoan orain goan, kriston tantoa berriro ere, Naroa. Konfiantzaz beteta dago, Iker? Ezin hobeto dabil. Botatzen duen guztia, barrura doa, eta olatzetik oso urrun jartzen du pilota. Horra hor, orain bai, Olatzek zelaneko erantzuna eman dion Naroaren aurreko tantoari. Horrelako tantoak nahi ditugu ekain, horrelakoak. Zaleen ikuskizunerako, jendea partia honez gozatzen, jendea altzata dago, txalo zaparra da pila, partido nahiko polita ikusten ari gara. eta pilota aldaketa. Zer bilatu oto dute gorriek, Iker? Dute enaiz kontu ez dut egin dute, egia esan. Eta erasoan berriro Naroa. Horra, ez dute zer usten gerorako neska hauek, eta horrean zirte da zart dabiz. Zeinen tanto politak ikusten ari garen, bi aurrelarien aldetik. Ez da erraza, hain justu botatzea pilota, oso fin ibili behar da hor lekua bilatzeko, eta ari dira biak lekua aurkitzen. Eta ase sorte txarrak asunetan gorrien aldetik, pilotak olatzi hankan jodio eta tantoa urdin. Zeinen errastasun handia erakusten ari den Anne Aldama bere bi eskuekin. Bai, gorriek estrategia aldatu dutela argi dago, pilotari gehiago eutsi nahian, hainbeste arriskatu gabe, momentuz emaitzarik lortu gabe, baina gertuago ikusten zaie. Zeinen pilota gara ona, eta usuek ezin. Errebesez gehiago harratu nahian, pilota gora bota du. Aurrelarien lana behin eta berriz goraipatzen gabiltza, baina atzelariak egiten duten lana ez da makala, kain. Ez, Iker,
badakigu modalitate honetan atzelariaren garrantzia zelakoa den, partiduari eutsi behar zaio atzetik, eta gero aurreko artistei aukera eman tantua bukatzeko. Eta horretan maisuki ari da Ane momentuz. Eta orain bai, bikote urdina ondo mugituta, Olatzeek aurrera eta atzera mugiarazi ditu eta aurrean txokoan moztuta pilota tantua bukatu. Lehen esan dugun bezala, Olatzek tantuan landu egin behar du. Ez lehenengo pilotakadan tanto egitera joan, eta hemen ikusi dugu. Pilotaka da atzera, urrengoan txokoan, eta tanto. Tantoa pixka landu egin behar ditu. Estrategia aldaketa hori fruituak ematen hasi da. Eta gero eta gertuago gorriak. Olatzen aukerako pilota. Eta luze doan beste tantu bat daukagu. Espezialitate honetan, ohikoak izaten dira olako tantoak ekain. Eta Ane daukagu kantxa sotik ibiltzen, ez dakit nekea nabar izango duen aurrerantzean, baina metro asko ibiltzen ari da. Aukerako pilota Naroak ondo gurutzatu eta tanto. Oso ondo gurutzatutako pilota, Usue Etxebarria aurreraka joan da, eta tanto. Eta horra hor izan dakoa, urdinek denbora eskatu behar izan dute. Nekea metatzen ari da tantu hauetan jada, eta hortik deskantsua eskatu behar izan izate. Bonekain eta orain errepaso txiki bat egingo diogu pilotari hauen datu ezberdinei. Naroa eta Ane ligazkan bigarren salkatuak izan dira. Olatze eta Usue lehenak, hortaz, ligazkako honenak finalean. Bai, esan dugun moduan, aurre finaletan ere beste bikote bat sartu izan dute, baina bai, aurkeztutako 3 bikotetatik 2 finala honetan. Gero bestetik, hemen ikusten dugun bezala, Grauni txapelketa famadunan edo garrantzitsuan. Olatz Zulaika 22 urte azpikoetan azpitxapeldun geratu da. Hori ere datua kontutan hartu beharrekoa da. Graunin bai Araba, Gipuzkoa, Nafarroa, Iparralde eta Erriosako bikoterik onenak daudelako. Eta azpitxapeldun geratzea, ez da marka txarra, 4 pilotarietatik esan dugun moduan, 3 Grauni txapelketa horretan azpitxapeldun izan dira, bakoitza maila ezberdinean, juveniletan batzuk, 22 azpitik beste bat, eta horrek badauka bere zera. Esan dugun bezala, pilotari oso gazteak direlak. Eta Usuek normalean ez duen egiten akatz bat egin du oraintxe bertan ekain.
pilota Bai. zazpian airean nahiko erraz, eta lurrera. Bai, deskantsu batetik datoz, baina nekean nabari zaie atzelariei gehien bat, metro asko egiten ari dira. Aurrelarien trebetasuna atzelariak mugitzeko, eta azkenean atzelariak pagatu izaten du ibili behar esan hori. Eta zazpitantoko aldea daukagu markaioan egain. Bai. Zazpitanto eta partidaren erdia pasatu dugu ja. Eta orain Eta sortzi. sortzigarrena. Sortzitanto aurretik urdinak. Bada alde galanta modalitate hau izateko. Eta erabakigarria ote izango da. Hemetik aurrera ikutsiko dugu. Bikote urdina oso zendu ikusten dute gain. Gauzak oso argi dauzkatela. Atzera, eta aukera dutenean, bukatu. Eta beste tantu bat euren alde. Esandakoa, gauzak argi dituzte, egin ere egiten ari dira, egin beharreko, eta emaitzak hor daude. Eta Naroak beste tantu bat, defentzara joan eta tanto egiten bukatu. 12 eta 22 markagailua ematen du alde erabakagarria izaten hasia dela. Orain geldidunea hor kantxan jarritako kartel horrek bere moduan jarri ahal izateko. Eta partiduak aurrera egingo du Iker. Alde erabakigarria izan daiteke lakoan gaude, 10 tantuko aldea. Eta ez da 10 tantuko aldea. Eta urdinek erakusten dutena kantzan. Oso ondo konpenetratuta, gauzak oso argi dituztela. Eta gorriak dudak, gorrietan dudak ikusten ditu. Naiz eta honetan olatzen aldeko pilotaka luze hori tantoa izango da. Estrategia ez daukate urdinek bezain argi, Iker. Eta hor dago markagailuen abantaila. Igual Olatz tanto egiten oso arin saiatzen ari da. Eta hori aldatzen ez baldin badu, zai izango ditu gauzak. Pilota aldaketa daukagu berriro ere. Motela hoi biliko da segurazki azken pilota hau. Eta hori hor gorrien azken estrategia. Agian han Aldamare kolpetzar horrek saiestu nahian, ez da Iker? Izan daiteke bai. Eta Naroak pilotarik ez edukitzea. Eta hor, Naroaren lehenetariko hutsa. Hor Romabikoa botatzera joan da eta gehiegi arrotuta kanpora joan zaio. Konfiantzaz beteta dago, baina kasu honetan kanpora. Aukerako pilota Olatzek. Oso adi daude bikote urdinetako bikideak eta zaile egiten zaio Olatzi lekua aurkitzea.
Eta momentu ziker, ez dakit zureak, baina nire pronostikoak ez dira bete, ez dira bete. Lehenengo partiduan urdinen alde egiten nuen apustu, eta galdu egin dute, honetan ere gorrian alde apustu egiten nuen, da momentuz erraztasunez urdinak aurretik. Finalak finala dira ekain, eta normalean finaletan bakoitza dagoen maila ematea oso zaila izaten da. Beste faktore batzuk agertzen baitirelako. Askotan urduritasunak. Baina beno, 7 tantutara hurbildu dira orain gorriak. Eta partida daukagu aurretik. Usu ere, bi paretak bostetik botaten. Eta olatzen utza orain ere gozo ustera joan da txokoan, baina bera joan zaio. Bai, arriskatu beharra daukate Iker, argi dago, baina ez dute sortea bere alde gaur. Eta hor, 23. tantoa urdinen alde. Eta 30. Gero eta hurbilago daukate urdinek. Bai, gogoratu ezagun aurrekoa ez bezala, partidu hau 30 tantuetara dela. Eta momentuz 6 tantura gerturatu dira helburu horretatik urdinak, 24. lortuta. Partidu apurtzeko zorian dago ekain. Ez ditugu gorriak ondo ikusten, urdinak konfiantzaz beteri daude, eta... Bai, burua altxatu nahian dabiz, baina nahiko burumakur ikusten zaie. Gora egin behar dute gerturatu nahi badira. Horra, naroak egiten saiatu dena lurretik ormabikoa botana izan du, baina zai urten. Tanto gogorra doa. Bai, baina urdinak oso buru hotz ikusten jarraitzen ditu. Eta azkenean Olatxek erasoan utza egin du. Olatzen berotasuna horre tantua amaitu nahian, berriro ere kanpora joan zaio. Urdinak oso ondo defendatzen ari dira partida guztian, ekain. Ondo defendatu eta erasoan ederto. Zer gaiago nahi. Eta 5 tantura daukate txapela bikote urdinak. Eta horra naroaren beste ormabiko bat, ez dakit zenbat sartu dituen jada. 5 pasei, bai, oso ondo botatakoak, ondo markatuak, aurkaria barruan ikusten duenean, eta arrakasta handiz.
Eta beste tanto bat orain defentsan, pilota jauzi egin zaio nahi gabe egindakoa, baina tanto. Eta tanto bat gutxiago behar. Bizkaia Cup txapelketa hau Orozko aldera eramateko bikote urdinak. Bai, Iker, dena alde dagoenean, dena alde dago, eta kasu honetan urdinek, naiz eta pilotari txarto jo, barrura doa, eta tantoak lortuta horrela ere. Eta hor, olatzen, prezipitazioz beste faio nabari bat, eta etxi egin dutela ematen dute. Zeinen ondo defendatzen duen Naroak ekain. Izan du, oso atento dago, eta ematen du leku guztietan dagoela, baina bere lanak egiten ditu. Lurrera botata, korrika eginda, oso efektiboa da bere jokoan. Eta bikain bukatuta ere. Azenolako partida egiten ari den Naroa, ekain. Galanta hor ikusi dugu, nola behiratu duen bere aurkaria non kokatzen zen, eta txokoa bilatu egin. Azken tantoa, txaloak armaietan, eta ara, hanek egin duena. Sakez utza. Bai. Agian lasaitu egin da, gauzak egin da ikusi ditu. Markagaion horrenbesteko aldea ikusita ekain. Lasaitasunak falta. Normalak izatea batzutan. Eta gorriak pilota aldatu nahian, baina ikusten dute erabili gabe dauden horrek oso motel dabiela. Eta jarraitu egin dute berdinarekin. Azenolako pilota garan aldamak, errebotean. Erreboteko zulora. Eta Usuek ezin, txapela, Naroa, eta Aneren txat. Orozko aldera doa, baina pikote honen etxera Iker. Azelako partio jolaztu duten, gaurkoan ekain. Gauzak erraz egitea zer den erakutsi digute, eta orain eurekin izateko aukera izango du. Hane, Naroa, zorionak, txapela Orozko aldera eramatuko duzue gaurkoan. Partidu galanta zuena, hasieratik bukaerara gauzak argi izan dituzue, eta zuen estrategia goraipatzekoa. Argi izan duzue zer egin behar zen partidu honetan, ezagutzen zaretela suposatzen dut, eta nola planteatu duzue partidua hasieratik? Ez dugu inolan planteatu, genekien atzean jokatu behar genuela, eta aurrelaria oso gogorra delako. Baina,
improvisatua izan da. Azkenean, ba hori, jokatu eta azkenean 30 llega arte. Bai, ikusi dugu zuen jokua frontoia zabaltzera bultzatu duzuela, eta gero partidua aurrean oso erraz amaitu dituzu tantoak naroa. Ohituta zaude hainbeste sorte edo hainbeste pilota hainbeste erraz sartzen aurrekaldean? Bueno, sin más, egunaren arabera. Saiatu naiz eta gaur zorionez sartu dira eta genekien aurkari oso gogorrak zirela eta guk azkenean gure buruan geneukaguna egiten saiatu gara eta atera izan zaigu. Bueno, eta egin duzue. Komentatzen nibei izan gara partidu osoan, oso gazteak zaretela. Denbora nahikoa daramazueia goman jokatzen eta non dago zuen muga? Ez dakit, hemendik ez dakit, ez dakit inolago mugarik, baina bueno, hemendik jarraituko du jokatzen eta zer lortzen dugun. Hori da, ilusioa behar da, honetan jarraitzeko, eta zorionak bioi eta disfrutatu, ospatu, eta ikusiko gara urte askotan espero dut, gazteak zaretelako, eta frontoietan ikusiko gara. Zorionak berriro ere. Eskerrik asko. Aupa bikote, zuei zorionak ematea, urbildu, bestela ez da ikusten gauran. Zorionak ematea ez dago gaurkoan, baina, bueno, liga galanta egin duzue, partidurik galdu gabe aurkeztu zarete finalean, eta azkeneko partidu honetan ez da sortea zuen alde egon. Nola ikusi duzue partidua? Ikusi bezala ni hasieratik ez nengoen partidan oso ondo sartuta, beraiek oso ondo hasi dira lehenengo momentutik, eta gure faioak bereziki nien naiz oso ondo egon aurrean, usu egon ateratzen horatzek, eta gure faioak hartuta aurreraka joan zaizkigu hasieratik. Bai, ikusi du hemendik estrategia aldatzen joan zaretela, hasieran gehiegi arriskatu nahian agian, gero ja partiduan gehiago sartuta tantoak luzeago jokatzen, baina ez bata ez beste ez aizu urten. Zer egin altzen? Ez dakit, pilotak aldatzen zaiatu gara, apur bat bote desberdinak ateratzen, aurrean, atzean, baina nien ez gustura sentitu, ez atzean, ez aurrean, eta gainera ez da gure eguna izan, olatzek ere ez du ondo asmatu, eta haiek oso finibili dira faiorik egin gabe. Bai, bueno, komentatzen ibili izan gara oso gazteak zaretela, segurazki final askotan ikusiko zaituztegula, eta hemendik aurrera Orozko aldean gauzak berdin egiten saiatu, eta hurrengo batean, txapelarekin zoazten etxera. Espero du guztiok hurrengoan gure alde jausten duen partida. Seguro baiet, gaur baino beto bai. Beno jarraituko dugu Palamotzeko partiduarekin, eskerrik asko eta laster ikusten gara.
Eta bueltan gara pilotatzaleak eta ikusle agurgarriak. Arratsaldeko azken partidua daukagu gure aurrean Palamotzez amaiako finala hau. Bizkaia Cupeko txapela jokoan. Gerriko Gorriz hor ikusten ditu Unai Zabala eta Koldo Arrieta eta Gerriko Urdinez, Igor Bilbao eta Rai Saez Txiletarra. Arratsaldeon berriro ere Iker, ze espero dugu partidu honetatik? Bueno, partidu honetan, Igorrek eta Raiek etxean jokatzen dute. Armaietan ikusi behar da, Sopelastar piloa daukagula, Igor eta Raien alde. Eta hori erabakigarria izango ote den, ez dakigu. Bai, Raimundo naiz eta Txiletarra izan, oindala urte batzu agertu izan da hemen gurean eta kurenen jokatzen ari da eta oso maitatua den pilotaria, maitatzen oizten da eta ikusiko dugu ere lehenengo partidu horretan bezala honek ere latindar grin hori badaukan edo bere benetako maila ematen baldin baduekain, Raiek partidu oso ona egingo du. Bai, esperantzak beregan jarrita daude partidu honetan. Lehenengoan esan dugun moduan, lauetatik agian mailarik altuena duena bera da, baina Sestauko lagunarteakoek bere lana egiten saiatuko dira. Unai ere partidu txukunak egitez dator azkenengo boladan, eta Koldo denbora asko lehenengo mailan egondako pilotaria da, naiz eta agian modalitate hau izan bere favoritoena, bertan da finalean. Horra, lehenengo tantua Urdinen alde. Hemen ikusten da aurrelaria botatzen uzten baldin badu, atzelariarentzat arazoak datozela. Eta hemen ikusi da, piloto horretan Koldorentzat oso zaila izan dela. Bai, askartasuna nabarituko duzu azken modalitate honetan. Izatez, 800 gramo inguruko pala batekin jo behar da pilotari. Jo behar zaio pilotari eta pilotak 80 gramo inguru pisatzen ditu eta abiadura handia hartzen du. Hazen nolako tanto ikusten ari garen, ekain. Eta Igorri gora joan egin zaio. Bai, aurreko partidoetan ez bezala, urduritasun gabe ikusten ditu pilotariak nahiko solte eta maila hau ematea espero dut partidu osoan zehar. Bigarren tantonen moduka baldin badira tanto guztiak, azelako partida ikusiko dugun ekain. Eta pilota aldatu nahian Sestaoko bikotea. Bueno, eta Raik eskatu digun zerbait egin beharko dugu, ez da, ekain? Bai, ilusio handiz dago final honetan Rai, aurrekoan esan dugun bezala Jorgeren partetik. Raik ere ilusio handia dauka txapela bat jantzez, ez dakit bere lehenengoa izango zen edo, baina latindar pilotari hori txapelaren ikur hori kristona gustatzen zaie, eta norbait bereziri opa nahi dio txapela hori, ez da, Iker? Bai, bire aitonari opa nahi dio txapela hau, Jose Miguel Saezi, bertan Txiletik partida jarraitzen ari direlako orain, bai aitona eta bai familia guztia ere. Agurrak guztiei eta esperoan bere familiako kideak maila ematea eta txapela opa alizatea.
Pelotak biziak dira ekain, oso biziak pilotak. Bai, azken bola honetan horrelako materiala ikusten ari gara, eta ez dago egiterik moldatzea baino. Ez dakit ikuskizunerako materialik aproposena dena azken denboraldi honetan guri iristen ari zaiguna ekain. Bai, esan dako Iker, ematen du horrelakoa izango dela azken edo etorkizunen materialaren bizitasuna eta pilotari geratzen zaiguna honetara moldatzea eta ahalik eta ikuskizunik onena eman ahal izatea. Eta zalantzak zake horrekin, Koldo ona izan dela ustetan, baina epaiaren erabakia da kontuan izan beharrekoa hemen, eta epaiak pasa ikusi du, eta beraz bigarrena izan da tantua urdin. Partida beroa espero da ekain, bai armaietan eta bai kantzan ere. Bai. Izan dugu Sopela ostar asko daudela, baina Sestaoko jarraitzaile asko ere etorri dira eta armaiek itxura oso polita daukate gaur. Bai, hemendik enbidia sanoa daukagu ezta Iker, armaiak horrela ikusteaz eta gu kantxan ez izateaz, ezta? Hombre, hori holan da. Baina, bueno, etorriko dira gara jobeak ekain. Eta, bai, zu esan dako, Iker, hemen ikusiko den lehia ez da bakarrik kantxan izango, armaietan ere ikusi egingo da, izatez iraganean askotan eman den finala da hau, Urene eta Lagunartearen artekoa, eta lehia kortasun hori euren artean hortxe da, derbi klasiko bat da gure lurretan eta horrela nabari da. Eta orain ikusi dugu berriro Koldo sakean aratzoa dituela. Gogoratzen baldin baduzue lehenengo partidan Arruzko paletako finalean materiala nahiko bizia zen eta arazo nahikotxo izan dituzte atzelariek sakea ondo jartzeko. Eta trebe hor Unai pilota luze joz, tantua bere alde. Sopelostarretan urdiretasun punto bat somatzen dute kain. Ez dakit etxean egotearen presio hori nabari izaten da, Iker. Eta hor, ez ulertua egon da bikote urdinean. Raik pasa eskatu dio Igorri, baina Igorrek pilotari sartzea erabaki du eta kale. Aukerako pilota zuen ekain. Pasa bat zen bere, aukerako pilota zuen. Eta Koldok neurria hartu ezinan jarraitzen du. Hor, sakearen teknika pixka bat moldatu egin du Koldok, pilota moztuz, eta helburua lortuta, tantoa euren alde izan da. Ikusi dugu pilotak botea 6 eta 7 artean sartzen baldin bada, errebotera doala zuzenean eta kasu honetan Raientzat zailtasun handia. Bai, bizi ibili behar dira hor errezkoan pilotariak. Pilota errebote zuloan erraz sartu egiten da frontoi honetan eta.
Eta epaiek tantua geldiarazi egin dute. Goian jo aldu. Nik argi ikusi dut ekain. Pilotariak ez da aurkate argi, baina epaile biek Prieto eta Ortiz Andere jaun-andreak argi izan dute eta pilota txartzat jo dute. Eta sakea eskura bota dio Raiek, Unai, eta Unaiek aukerako pilota utzi egin du, eta tanto batera jarri dira Sopelostarrak. Eta eskerrak pilota leku batean sartuta gaudela, kanpokaldean Kriston Zaparra da botatzen ari dela ematen du. Hortik ere etxetik zarata entzungo duzue. Eta pilota arriskutsua hor Koldok jotakoa. Gehiegi moztutakoa. Bera joan zaio eta aurrelarientzat arriskutsua. Eta Unai kezin. Barkamen azkatzen dio Unai. Nahi gabe eginiko tantua delako. Baina, bueno. Nahikoa egin du bere eskubiarekin pilota hori eraman da. Hormabira irten zaio, baina tanto. Eta partida orekatu ikusten ari gara, ekain. Zortzigarren urdinentzat sakez Raik egindakoak. Luze izango da sake hau. Zela nolako akatsa egin duen Koldok oraingoan. Bai, pilota bihurri zetorren hor eskerpareta eta frontizaren arteko txokoa jota bero Rairen sake horre. Baina eraman beharrekoa zen, Iker. Bueno, eta Sopelostarrak apurka, gorantza da zela ematen du. Igorrek huts argia egin du. Erasorako pilota zen ekain, baina, bueno. Ez dakigu, txarto etorri zaion. Txarto hartu duen pala edo zer, baina tantoa gorri. Eta Koldok sakeari eutsi ezini. Oraingoan Rai tokatu zaio akatsa egitea. Ez zaukan ezer asko izake horrek, baina Bai, badakigu Raik beti pilotari jo nahi izaten diola. Oso pilotari bortitza da eta pilota errez ikusten duenean ez du geroko usten. eta Koldok sakearekin zailtasuna dituela Bai. argi dago. Eta lehenengo sakea modalitate honetan ez sartzeak arazoak ikar ditzazke, baina bigarrenarekin momentuz moldatzen ari da. Hori ez bada aldatzen, behintzat, horrekin egin beharko du aurrera.
Ona. Zelako errebotea, Rairena. Rebotetik rebotera eta altza ezina pilota hori. Oso gogotxo ikusten dut Rai. Lehen esan dugun bezala, ilusio handia egingo lioke bere aitonari txapela eskaintzea eta partidon oso sartuta ikusten dut. Oraingoan Ormabira sakea, badakigu eskertiek doaia hau dutela. Sake bat barruan sartzeko, urrengoa Ormabira botatzeko eta aurkarietan dudak zorrarazteko. Gertu ikusi du pilota Hiker. Oso gertu. Aukerako pilota. Ez du osatu. Orain. Hori bai. Oso ondo koldo defentsan eta Raiek. Lekuan jarri du, lekuan. Pilota hor jarrita ez dago zer eginek Iker. Ez. Egia esan pala motxean errebotean ondo sartzen baldin baduzu pilota, aurkaria jai dauka. Eta Javik hori ikusi egin du eta denbora eskatu egin du euren pilotariei indikazio berriak emateko nahian. Oraingo partidan, Botillero lanetan, zestaotik Javi eta sopelatik Patxi Zizkar dugu. Bai, hor Rairen berotasun hori tenplatzeko esfortzuak egin beharko ditu eta pilotari hau partiduan sartuta eukitzea lortzen badute, lan handia eukiko dute egin da. Eta non egon daiteke partida honen gakoa ekain. Sakean, sake errestoan, ez dakit. Nik esango nuke Iker, pilota lurrean botarazten duen bikoteak erraztasun eukiko duela partidua aurrera ateratzeko, eta frontoi honetan behintzat nire eskarmentuak esaten didana, pilota lurrean jarri behar dela botatzen, eta atzelariaren ipurdia errebotaren kontra jartzen saiatu, eta hortik etorri alda abantaia. Eta bostantuko aldea. Sopelostarren alde. Aukerako pilota Igorrek. Ondo, koldo. Eta kanpora joan egin zaio Unairi. Motz gelditu egin da, eta pilota onera sartu ezin. Unai aurrelari oso ausarta da beti pilotaren bila, eta oraingoan, pixkat berandu heldu da eta pilota kanpora joan zaio. Bai, pilotari gaztea, impultsiboa, 22 urte baino ez ditu. Azkenengo goladan maila ona ematen ari dela esan dugu. Eta etorkizuna opa dio. Atzen nolako sakea eraman duen koldo. Hor, ez dakigu zer egin nahi izan duen Unaik, pilota bihurritu nahi izan du. Ez du palan sartzerik izan eta gora jo zaio efektu handiarekin. Eta hemen Sopelako klubian Igor Bilbao dugu. Igor bertakoa da, Sopelostarra, ez da, ekain? Bai, kantxan dugun Sopelostar bakarra da, bera. Urte asko da aramatxa eta hor arazoak Igorrentzat. Ez du pilota hori espero izan eta
bizkarrean jo egin dio, espero dugu ezer ez izatea eta arazo gabe aurrera egin alizatea. Baina bai, esaten ari ginen, Txopelostar, herritar bakarra dela kantxan, betidanik kurenen ibilitakoa, urte batzuk eman ditu kanpoan, jokatu gabe, baina azkenengo boladan inoiz baino indartxo ikusten dugu. Heldu zaigu crossfit munduan sartu egin dela ere, eta hor emaitzak kriston fisikoa du, eta horretaz baliatu egiten da kantxan ere. Bere ibilbidea zein dan ikusita, egia esan, txapela bat merezi du, jada igorrek. Bai, tipo oso jatorra da, beti frontoian ikusi duguna, beti gogotsu, eta bai, txapela baten bat egiko du, baina beste bat orain bere bueltan ere nahiko duela tinetzi dugu, ziur aski. Eta bitartean 10 eta 15 marka bai. Atzen olako txakeak koldok oraingoan. Eta ikusten dugu sakeak duen garrantzia. Esan dugun bezala, pilotak bote egiten badu 6 kuadroaren bueltan, oso zail jartzen da pilota hori frontizera bueltatzen. Bai, bai. Bai? Bai.
Bueno, ikusle agurgarriak. Bueltan gara, arazo teknikoak izan ditugu. Kolpe galanta jaso dugu hemen jokatuta gauden gunean. Pilota bat etorri zaigu Orna Zabalera eta, bueno, ondo gaude eta aurrera egingo du retransmisioarekin. Jarriko gara lekuan, 19 eta 18 daukagu markagailuan gorrien alde. Eta, bueno, hor jarraitzen du partidua, ez da Ikar? Bai, gorriek izan dute bolada polit bat. Eta, bueno, orain Kurenetarrak, berriro ondo jarrita zeudelakoan egon naiz, baina begira, sake zutxa. Eta hor, Koldo sakera, Zabaletik, eta Igorrek eutxi ezin. Eta sakearen garrantzia hor ikusten dugu, Koldo asmatzen hasi da, eta sakada galanta egin du aurretik jartzeko. Eta partidan erdialdera heldu gara, zestakoak 3 tantos aurretik, eta tantu erabakigarriak etorriko dira hemendik aurrera. Bai, 21 eta 18 markagailuan. Eta Koldok emandako abiadura gailentzen hasi da partiduan, pilota errez mugitzen ari da, eta horre Patxi Fiskar konturatu izana, eta denbora eskatu behar izana. Eta ze gomendio behar dute pilotari hauek, Iker? Bueno, lehenik eta behin Igor lasaitu. Zerbait izan du aurreko tantoetan, ez dakigu zer izan den, baina lehenik eta behin lasaitu egin behar da. Eta gero ikusten ari gara Koldo oso ondo ari dela, orduan Koldori pilota errazik ez ustea. Zuk esan duzune bezala, pilota lurrean ibili behar da, eta Koldo eta Unaien aireak ekiritu behar dira. Hortxe Ikerrek emandako gakoak, eta dakigu Patxi zertan bideratu dituen bere pilotariak, baina zer aldatu behar badute ere, orain izan behar da momentua eta partiduari lekua galdu gabe ibiltzea. Oso pilota harina, jokatzen ari ginen, ekain. Sake ona, errestoa are onagoa ere, Iker. Eta, bai, pilota bizia izan da, botea egin du lurrean da, zaildu egin zailo hor Koldori eta altxandu ezin. Soinu gabeko pilota, ekain. Bai, Piskat kortxo moduko soinuarekin. Badakigu, erraz galtzen dutela bere osotasuna pilotak azkenengo boladan, eta ez dago zer eginik, zestainora hurbildu behar gara pilotariak, aldatu, eta pilota oso bat berriro jokoan jarri, kontrolatu alizateko. Eta horixe izan da Raik egindakoa, pilota berri bat atera egin du, eta koskorragoa dela ikusten da, eta nabartu egizaio hor Koldori, ez dela hain errez bueltatzen erreboteko zulotik. Pisu handi hartzen du pilota horrekor.
Eta partida daukagu, ekain. Bi tantora jarri da Sopelastarrak. Tantu batetan orain, Unaiek defentsan ezin, eta tantu batera jarri dira Sopelako. Bai, Iker, 21 eta 22. Gogoratu behar dugu, partida hau 40 tantora jokatzen dela. Gogoratu behar dugu, partidu hau 40 tantutara jokatzen dela, pala motzako modalitatea dela, eta partida 40 tantura izaten direla. Eta A2 markagailuan orain, 22 A2. Hazen nolako pelota eraman duen Koldok. Aukerako pilota Unaiek. Eta zeo. Kantua Gorri. Oso ondo. Eta irugarrena Gorrien alde. Hazen nolako defentsa Koldok erakutsi duena. Bai, Rai erosoago ikusten dugu pilota berri honekin. Txakea lekuan jartzeko erraztasun handiagorekin. Baina kasu honetan Igorrek kitako aukerako pilota ez du aprobetxatu eta Gorriek buelta eman diote. Aipagarria Koldoren partida, ekain. Partida polita. Esango genuke paleta larruz adituagoa dela. Baina pala motzean ere oso ondo abien mutila da. Fizikoki aldaketa galanta izan duen pilotari izan da. Kilo asko kendu ditu azkenengo urteotan da nabari zaio, kantxan errazago ibiltzen da, jarriago dago, motivatuago ere uste dut, eta pilotari oso elegantea da. Baina berdintasuna markagailuan jarraitzen du, 23 kasu honetan, eta bikote urdinak bere pilotari bere pilota aukeratute berriro ere aurre hartzeko partidu honetan. Haze erraztasuna eskubiarekin jotzeko Raik daukana. Eta bera, joan zaio Gorri aukerakoa. Aukerako pilota izan du. Tanto egiteko aukerako pilota, baina huts. Halako pilotak ezin ditu Igorre barkatu. Partida irabazi nahi baldin badu. Eta 24-23 horretik Lagun Arteako bikotea. Koldo zakera. Hor, agintzerak orduan dudak ikusi ditugu Rairen partetik, baina Igorrek argi izan du, pasara zijoala pilotari eta horrela utzita, pasa. Eta Gorrien beste tantu bat. 25garrena, Iker, 25garrena. Eta biko margenarekin orain Gorriak. Ez dut bate eros ikusten Rai kantxan, momentu honetan. Ez, aurrera egin ezinik dabil eta pilota horrek bereak izan behar lirateke. Unai defendatzera joan da, baina azken momentuan kalera bota du pilota. Eta tantu bakarrera jarri dira berriro ere.
25 Lagun Artea, 24 Sopelako bikotea. Eta bion tartera ez dakigu nahita edo nahi gabe, pilota bota du Igorrek, ez dira ulertu sextaoko bikoteko kideak eta tantoa urdin. Eta 25 berdinketa orain markagailu. Jake oso narraiek Ederra. Pilota goitik moztuta. Ez da sake klasiko bat, baina pilota leku honetan gehien bat oso efektiboa den sakea, Iker. Eta Sopelostarrak berriro aurretik. Ez dira, oraingoan Lagun Arteako bikotea konpondu eta beste tanto bat Sopelakoentzat. Eta Javik, Lagun Arteko botilleroak beste atseden bat eskatu du bere mutilentzat partidua berriro buelta eman alizateko. Bai, Kurenekoak aurrea hartu egin dietela ikusita, denbora eskatu egin dute eta zerbait moldatu behar izango dute. Eta orain entzuten dugu nola Patxik kontzentrazioa eskatzen dion Raimundori, sake horretan bere kontzentrazio guztia jartzeko alegia, eta hortik etorri dezake urdinen erreakzio. Motibatuak ikusten ditu urdinak, ez da Iker? Bai, hasieran esan dugun bezala etxean jokatzen dute, zaleak beraien alde dituzte, eta bueno, badakigu zaleen aurrean irabaztea danok gustuko dugula. Bai, motivazio bikoitza. Ze pilota Igorrek altzatutakoa. Eta Unai kale. Laprast egin du lurrean Unai ebeza. Bai, Unak ez ditu ondo lurrean jarri eta horren ondorioz ezin izan du pilota behar den moduan kolpatu eta behera joan zaio. 28 eta 25 markagailua. Koldori ietzen egindako pilota, baina tanto gorrientzat. Rai lekuz kanpo ikusten dut, Ikain. Horrek ere markagailura egotzen dira Iker. Puntarekin txapa gainean erori, bote kaskarra egin da kantua alde. Zelako utza momentu importante honetan Igorrek egin duena, astintzeko pilota zuen eta gora joan zaio. Bai, tanto guztiak edo momentu guztiak dira garrantzitsuak, baina hurbiltzen ari gara ja gune edo une erabaki garrietara eta huts horrek ezin dira orain egin. Eta 29garrena Sopelako bikotearentzat, Igorren restoa zuzen rebotera eta koldok ezin eraman. Bai, hor bai aurkitu duela
lekua Igorrek, pilota ondo enpalatuta, eta erreboteko zulora sartuta, tantua urdin. Eta 30-etik gero eta gertuago, tantu psikologikoa izaten da, 30 lortzen duen lehenengo bikoteak lasaitasun bat hartzen du normalean, eta hortxe bai. Eta Igorrek eratzuan galdu duen pilota. Ez dakit, airez bipareta botatzea joan den edo zer, baina txapan salatu du. Bai, pilota azkarra jona izan du, eta txapara joan zuen. Eta tanto batetara jarri du berriro. Erantzunona. Errebote luzea gaur. Eta ezin Igorrek. Eta 29 berdinketa markagailuan 11 tantura dute txapela bikote biek. Eta errebote horiek naiz eta erraz ematen duten, badakigu zuta biok ez da iker, pilotak daukan azkartasun horrek rebote luze horietan askotan zail egiten zaigula jarraitzen. Referentzia galdu egiten ditugu, eta 30 lagun artea aurretik berriro ere, 30 tantu psikologiko hori lortu aldute. Eta txapela gertuago daukate ikain. 10 tantutara iker, bai, 10 dira, baina 10 egin behar dira, Ez da erraza. Larri barruan. Raientzako pilota proposa, baina lurrera joan zaio, eta 2 tantuko aldea Sestaokoen alde. Luze lehenengo txakeak, Koldonen lehenengo txakea Luze. Bigarren aukeran izan barko da. Hortxe Koldo. Ezen olako txakea eraman duen Raik. Olako errebotea Raik eraman duena. Eta Igorrek bera. Laguntzera etorri da zazpigarren kuadrora Igor, baina ezin eraman. Ez dakit telebistatik antzeman daiteke zelako zailtasuna daukan kirol honek, zelako abiadan datorren pilotak, zelako egur zatiarekin eman behar zaion, baina benetan oso kirol zaila dela. Bai, euskal pilotako modalietateen artean zaiena, agian. Bestetatik ezberdintasunak baditu, pilota kolpatu behar izaten da, esan dugun moduan, egur zati batekin. Pilota ezin da gelditu, eta horrek zailtasuna baino ez dira pilotarientzako. 2 tantora urrundu dira txapela aztarrak, 10 tantu falta zaizkie, txapela altxatu nahi baldin badute. 10 urdinei, 8 Igorriei, 30 eta 32 markagailuan. Mucho Unai. Oso ondo Igorrek. Oso ondo Igorrek. Hor bai. Eta tantu batetara jarri dira. Lekutan jarri du pilota hori, ez da Iker? Bai.
leku txarrera bota du Igorrek. Bueno, eta hemen dagoen zaleen giroa. Urko hori esker dela esan genezak ez da, ekain. Urkok egiten duen lana... Bai, aurreko partiduan nabari izan dugu mugimendu armaietan ez da. Eta begirada bat bota diogu eta zozketa bat egon dela konturatu gara. Urdai azpiko bat zozketatzen arituko dira partidu bukaeran eta bai, Txopelako frontoiko tabernari eskerrak eman behar zaizkido aportazio horregatik. Egia esan Urko egiten duen lana hemen frontoiko tabernan aipatzekoa da eta eskerrak ematea baino ez zaigu geratzen. Eta bitartean Urdinak aurretik berriro ere 23 eta 22. Bero jarretzen ari da partidu hau. Armaiak ikusi besterik ez, jende azutik, txaloka, bakoitzak bere bikotea defendatzen, azenolako giroa daukagun gaur Sopelako udal frontoian. Azelako pilotarraik altxatutakoa. Eta horri gorrek ezin. Espertu egin zaio. Eta berdinketa 33-na. Jaun Andreak. Tentsioa nabari, bai kantxan eta bai armaietan. Bai, eta partidua horren isla da, ez da, Iker? Bai. Partiduan maila dagoenean, armaietan ere tentsio hori nabaritu izaten da. Takigu zelan daramatzaten urduritasunak lau pilotarie, baina egia ezan partidu polita egiten ari du. Oso bizia. Ikuskizunako partidu. Atzenolako pilotak adarraik eta zelako erantzunak Koldok. Eta horra hor, Unai gatxatutakoa. Zer eraman duen Unaiek. Txalotzeko tantoa dau. Eta Urdin erori egin da, Urdin. Hau bai dela ikuskizuna. Zelako tantoa, zelako pilota eraman dituzten pilotariek. Unai Zabalak esker horman eramandakoa izugarria izan da ekain. Bai, eta ematen du pilotariek azkenengo partidu honetarako utzi dutela tentsio osoa edo berdintasun osoa eta goi-goian bukatuko dugula, Iker. Azenolako tantoa ikusten ari garen. Eta gehiegi egin nahian agian Unai iez egin dakoa kanpora. Eta horra hor geldiunea berriro ere Sestaoko lagun arteak eskatuta. 35 eta 33 markagailuan Urdinen alde. Eta partidua gelditu behar izatea erabaki du Javi Sainz dela Mazak. Eta hor ari da bere pilotariak. Eta Iker, final hauek zuzenean ematen ari dira aspaldiko partez telebistan, Facebooken eta YouTubetik ere, eta guzti hori eskertzekoa da, ezta? Bai, gure kirola maite dugunok kasu honetan pala leku guztietara heltzea nahi dugunok, egia esan gure federazioa, Bizkaiko Eusko Pilota Federakuntza egin dituen azken mugimendu edo
egin duen lan guztia mirestekoa da, eta esker ona eman beharko diegu beraiei. Gaur, Telebilbao bezalako kate baten, partidak zuzenean ikusteko aukera dugulako, eta hori, eskerreik beroenak beraieitzat. Bitartean, Raik Sakez, 36garrena jarri du markabailua. Eta bitartez, aipatu duzunari gehituz, Telebilbauri ere eskerrak eman nahi dizkiogu, apostu egiteagatik gure kirolagatik, eta espero dugu luzaro mantendu alizatea harreman hau, benetan lagungarria delako gure kirolarentzako, eta teknologia berri hauetara ohitu behar garelako azken finean, eta federazioa gaztez eta berri honek aurrera pauso bat eman duela berritasun horietan ematen du, eta eskertzekoa. Eta denboran iraun dezala ekain. Bai, berriztu behar garela argi dago, eta urratsak ematea, aurrera urratsak ematea beti ere positiboa da gure kirolentzako. Eta finalari dagokionez, 34 Sestaotarrak, 36 Sopelako bikoteak. Eta sakea Koldoren eskuetan. Txapela gero eta gertuago. Hain gertu eta hain urrun, Iker. Aipatu beharrago, pilota berria atera dutela azken sake honetan gorriek. Ea horrekin txapela lortzen dute. Aukerako pilota igorretzat. Ondo jarritakoa. Eta 37garrenak Urenaren alde. Sopelostarrako gertu dauka aspaldi bilatu duen txapela. Eta armaietan jendeak ezin du ipurdia aulkietan euki, azkeneko tantu hauetan mundu guztia zutik, animatzen eta kriston giroa. Oso luze igor. Ozelako errebotea Koldok. Eta urdin 38garrena ere. Aztelako abiadura igorrek ematen duena pilotari. Crossfitak hor mesedegin alko dio Iker. Iez egindako pilota. Botela zerrean, iez eginda txapa gainean, 39garrena Urdinen alde, eta Rairen eskuetan azken sakea. Armaiak zuti, txaloka. Atzelako giroa Txopelako frontoian. Azken sakea Raiek. Ormabira ondo bilatuta, Unaik, azte. Odolotza izan duen pilotari gazte honek, Ormabira pilotari botatzeko, eta 35garrena euren markabailua jartzeko. 35 eta 39. Eta Koldo sakera. Aztelako errebotea eraman duen Raiek. Aukerako pilota Koldok.
inork ez du pilota galdu nahi. Final hau irrikitan, Igorrek nolabait sartu pilota horri, eta kale, 36 eta 39. Partida daukago ekain oraindik, partida daukago. Itxela. Sakea eskuan izan da, oraindik ere markagailua iraultzeko aukera badute gorriek, argi dago. Itxela armaietan ikusten ari garen giroa ekain. Orain dela denporatxo horrelako zerbait ikusten ez nuela. Aspaldi bai, aspaldi. Eta horra hor! Igorrek jarritako pilota horretan egon da Kurenek eskuratutako txapela. Hor urdinen potza. Baina gorrien lanare aipatzekoa. Kriston maila eman dute partidu honetan. Final galanta eskaini dute. Eta txapela sopelan geratuko da kasu honetan. Final polita ikusi dugu ekain. Oso, Iker, oso polita. Entzun egin behar da orain, jendearen txalotza, denok disfrutatu egin dugu, bai hemen gu esatari bezala baita kantxakoak eta baita armaietakoak eta egia esan partida oso polita. Emozio gogorrak azkenerako utzi dizkigute pilotari guztiek, baina kristona gozatu izan dugu gaurko festivalean eta Parraian txapel banaketa edo sari banaketa ikusiko dugu. Badago dena prest, federazioak ekarri ditu gaurko sariak, txapelak eta eskertzekoa da. Naiz eta bigarren federazioarentzako agian bigarren mailako txapelketa bat izatea hau, egin duten apustua eta txapelak berreskuratu ditu Bizkaia Cup honetan, Iker. Bai, egia esan albiste oso ona. Beti esan dugu maila bakoitzean txapeldun bat dagoela eta txapeldun guztiek txapela merezi dutela. Eta beno, lehen esan dugu bezala, eskerrak emotea besterik ez daukago. Esan dugu zuen bezala federazio gazte baten eskuetan gaude. Gaztea baina prest lan egiteko prest daudenak, eta momentuz gauza asko egiten ari da, gauza onak, eta horrela jarrai dezatela nahi dugu. Bai, Iker, argi dago ez dela erraza daukaten lana, baina momentuz gauza positiboak jarri dituzte mahai gainean, eta espero du horrela jarraitu ahal izatea. Eta gure kirolak gora egitea, noski. Egingo dituzte euren akatsak ere, argi dago, baina gauza positiboak akatzen aurrean gailentzen badere, berri onak izango dira pilotarentzako. Halaxe da ekain. Eta bueno, eta aipatzeko dabe bai, behin eta berriz errepikatu duana, armaietan egondan giroa, ikusi dugu sopelako herrian zelako pala afizioa dagoen, eta ikusten da pala, kasu honetan Bizkaian biziri dagoela, eta biziri jarraitu nahi duela. Eta eta oleako ekimen ezberdinekin ikusten da, ez bakarri biziraun, baizik eta gorakada izango duela, eta horretarako ez bakarrik federazioek, baizik eta klub ezberdinak eta baita entitate pribatu eta publikoak honekiko apustu egin beharko lukete. Bai, pilotariak eskaintzen ditu gaituen ikuskizuna galanta da, eta espero dugu entitate horien apoio hori nabaritu ahal izatea ere. Klubetatik ere gure lana egingo dugu, betidanik egin izan dugu, eta horretan jarraituko dugu.
Bueno, eta orain jarraian sari banaketarekin hasiko gara. Bueno, badakigu, hemen lehen ekainek esan duen bezala txapelak daudela, eta bueno, bai pilota munduan, txapeldunak txapela merezi du, eta hemen dauzkagu federazioak lortutako txapelak. Eta bueno, orain apurka-apurka finaletako protagonistak deitzen joango dira, eta bakoitzak bere garaikurra hartuko du. Bai, orain megafoniarekin arazo teknikoak direla ematen du. Pazientzia eta bueltatu gara. Hortxe, lehenik eta behin lehenengo partiduko protagonistak irtengo gara, paleta larruz aritu direnak. Gogorarazi behar zaituzu nola geratu den final hau, ez da Iker. Eta txapela zestau aldera joan dela gogoratu beharra dago. Eta azpi txapeldun Kureneko bikotea izan dela. Bai, lehenengo partido horretan, bueno, sariko banaketarekin hasiko gara. Armaietarako sariekin, tosketa honetan egindako sariekin arituko dira. Kureneko elkarteak kamiseta bat zozketatu du. Eta horra hori irabazlea, kamiseta bat eramango duena bere etxera. Eta Aritzak banatu egingo dio kamiseta hau. Aritza Kureneko presidente berria edo lehendakari berria da. Eta berak egin dio ikusleak ere bere protagonismoa arratsalde honetan, Iker. Bai. Ia noretzako da nordezki azpika gozo hau. Agiarek gaine edo niretzako. Oioak entzuten bat dituzu, bertatik guri tokatuko segula esan nahi du. Ez da posible izan. Eta horra! Ara, txapela, zaparte! Naroak! Ez, gaizki ulertu egon dela ematen du. Ze gertatu da, Iker? Ze gertatu da orain? Ez dakigu zer gertatu den, baina Naroak txapela zaparte Urdai azpikoa dara matxera. Azela olako igande arratsaldean Naroarentzat. Merezita Iker, kriston partidua bota du eta... Guk ere merezi genuen, guk ere merezi genuen. Ez du egun hau astuko Naroak,
Perez profesionala, Enaitzola eta Bizkaiko Pilota Federakuntzako presidentea, nahi aurro erramitako arduraduna eta... Udaleko zinegonetzea ditugu sariak banatzeko prest. Eta esan bezala. Kureneko bikoteak edo hirukoteak kasu honetan jasoko du. Hortxe doa lesionatuta dagoen Nafarrate gaztea. Jorge Borrajorekin batera eta Jon Olazabalekin batera. Hori bai keinu polita, Iker. Bai, horrelako keinuek kirol hau egiten dute handi. Bai, entzun dugu Jorge Borrajo gure elkarrizketan pilota honen maitalea dela eta keinu oso onak ditu lagunekiko. Ni ere jaso izan ditut gesto horrek beren partetik eta kriston mutila. Eta bikote irabaztea lagun arteate. Endika García eta Joseba Basabe. Horra hor. Iragana eta etorkizuna argazki berean. Azei nolako etorkizuna duan Endikak. Horrela jarraituz gero, ilusio horrekin jarraitzen baldin badu, hainbat gauza lortuko ditu kirol eder honetan. Bai, esan dakoa Iker gogoa dauka, lan egiten du eta hori fruituak ematen ditu azken finean. Kasu honetan azpitzapeldun Olatz eta Uxue ez dute bere eguna izan gaur, baina segurazki hurrengo finaletan ikusiko ditugula eta txapel asko jasotzen ere. Bai, lehen esan dugun bezala 18 urte dituzte bakarrik oraindik eta oraindik partidu asko, final asko izango dituzte aurretik eta txapelak etxera eramateko aukera pila izango dituzte. Eta horra gaurko txapeldunak, Naroa eta Ane eta Naroa. Zer nolako arratsaldea Naroarena, Txapela eta Urdaiazpiko etxera. Orain dela minutu bat Urdaiazpiko jasotzen ikusigu, eta orain txapela. Zer nolako arratsaldea. Edonort nahiko lukena Iker. Hala se da, Ekain, hala se da. Orain pala motzarekin goaz. Justu izan da, baina azpitxapeldunak Sestaoko lagunarteako bikotea, Unai Zabala eta Koldo Arrieta burumakur ikusten ditugu, baina arro egoteko partidua egin dute eta segurazki behin dutxatuta konturatuko direla eta arro egingo direla. Bueno, eta orain postasunez beteriko bikotea edukiko dugu, txapela bila. Bai, arratsalde honi kriston brotxea emateko. Kurenera etorri da azken txapela hau. Igor Bilbaok eta Raiz Saezek lortu dute. Kriston pozarekin irtetzen dira txapela jasotzera. Ez da beste modukoa izateko. Eta hor Igor bere alabarekin. Hori bai postasuna. Ez du gaurko eguna ahaztuko Igorrek. Bere jendearen aurrean, txapela buruan. Egun polita Igorrentzat, baita Arrairentzat ere, bere
Aitona eta familia guztia Txiletik orain zuzen ikusten ari direlako. Eta Patxik eskerrak eman dizkio orain, dizkie bai pilotari guztiei eta baita armaietan dauden zale guztieri. Gu ere agurtzen joango gara, Iker, eta gaurko eguna disfrutatu izatea espero du, eta hurrengo batean ikusten gara, ikusle, agurgarriak. Mila esker eta hurren arte.